Leioako Ostalaritza Eskola lanbide heziketako herri-ikastetxea da. Bertan, ostalaritza eta elikagai enpresen profesionalentzako prestakuntza eskaintzen dugu. Eskola 1981 urtean sortu zen. Handik hona, bere funtsa mantendu duen arren, berrikuntzetara moldatzeko gai izan gara. Eskola, Leioako Euskal Herriko Unibertsitateko kampusean kokatuta dago. Hau dela eta egunero 1000 menu baino gehiago eskaintzeko aukera daukagu gure 3 zerbitzu gastronomikoetan: Lukitxene jatetxea, Alkatene jantokia eta Txopitea jantokia. 3 zerbitzuen eskaintza ezberdina izanik, ikasleek askotariko praktikak egin ditzakete. Gure instalazioetan, jatetxetik eta jantotik aparte, ikus-entzunezko eta informatikako materialez osatutako gela ditugu. 3 sukalde, gozogintzako eta okigintzako lau lantegi, erakaustaldietarako showrooma duen kafetegi bat, 2 bodega, barazkiak, okelak eta arrainak lantzeko gela hotzak eta zenbait biltegi. Gure eskolan berrikuntza ezinbestekoa da. Hau antzematen da gure puntako instalazioetan, baita irakaskuntza ereduan ere. Ikasleek praktikaren bidez ikasten dute eta prozesuaz gozatzen dute. Kalitatezko irakaskuntza aktiboa errazten duten ekipamendu fisikoak eta virtualak ditugu. Hostelerialeioa.net gure web orrialdean eskolaren informazio akademikoa aurkitzeaz gain, mundu osoko pertsonek estimatzen eta erabiltzen dituzten ikus-entzunezko materialak eta errezetak eskura izango dituzu. Gure lan ona saritua izan da behin baino gehiagotan. Esaterako, Hezkuntza Ministerioak hezkuntzako berrikuntzengatik emandako saria edo Bilbao Milango itunak hiriakera jasangarrian elikatzagaitik emandakoa. Gure ikasle ohien artean, nazioartean pertsona ezagunak eta ospetsuak ditugu. Haietariko batzuk izen handiko Michelin izarrak lortu dituzte guztira 12 izar. Beste batzuk, hain ospetsuak izan gabe, lan garrantzitsua egiten dute ospitaletan, jantokitan edo ostalaritza negoziotan. Ikasle ohi guztiez harro gaude eta eskertzen diogu gure eskolan ikasteko hartu zuten erabakia. Irakaskuntzan eta zerbitzu gastronomikoetan oinarrizkoa da ingurugiroaren kalitatea zaintzea. Horretarako ISO 9001 eta ISO 14000 ziurtagiriak ditugu. Gure prestakuntza eskaintza zabala eta anitza da. Erdi mailako heziketa zikloak, sukaldaritza eta gastronomia, jatetxe arloko zerbitzuak, okintza, osogintza eta konfiteria. Aurrekoaz gain, goi mailako heziketa zikloak, sukalde zuzendaritza, jatetxe arloko zerbitzuen zuzendaritza. LH duala ere eskaintzen dugu honako espezializazio programa hauekin: sukaldaritza menduna, sukaldaritza jasangarria, retail produktu freskoen komertzializazioa eta goi mailako sukaldaritza. Eskaintzen dugun prestakuntza A, B edo D ereduan egin daiteke. Eleaniztasunaren aldeko apustu egiten dugu. Horregaitik, sukalde zuzendaritzako heziketa zikloan modulu 2 ingelesez egin ditzakezu. Ostalaritza sektoreko zenbait adituekin elkarlanean ari gara. Ondorioz, ekintza osagarriak antolatzen ditugu, esaterako, hitzaldiak edo behi mamitsuen inguruko jardunaldiak. Bestalde, ostalaritzarekin lotutako txapelketetan parte hartzera animatzen zaituztegu. Horretarako behar duzun laguntza eta aholkularitza guztia eskainiko dizugu. Prestakuntzaren bidez, hainbat arlo sustatu nahi ditugu: sormena, berrikuntza, taldelana eta konpromisoa. Erronketan, oinarritutako elkarlaneko metodologia aktiboaren aldekoak gara, eta ekintzailetza proiektuetan lagunduko dizugu. Gure eskolako parteideak izan nahi duten pertsona konprometituak nahi ditugu. Balio sozialak eta ingurugiroarekin lotutakoak dituztenak. Ostalaritza zure grina bada, gure eskola nahi zaitugu. Bal, zatoz? Animatu zaitez.